Bueno, bai, Uka Saskibaloi taldea, Plentzia, Gorliz, Lemoiz eta Barrikako herrientzako egindako kluba. Bai, aurten hasi gara, aurretia segon ginean Anderdeuna ikastolan lan egiten, 4 talde ditugu, eta aurten sortu dugu lau herriontzako, ikusi genuelako, gabezia zegoela Saskibaloian herrietan, eta umei beste kirol aukera bat emoteko. Printzipioz gure kirolekintza aurrera eramango dugu Gorlizeko polikiroldegi berrian, baita Plentziako eskolan, eta gero Lemoizen ikusiko dugu zenbat ume ateratzen dian, eta hortik saiatuko gara ateratzen kantxa bat frontoian. 5 urtetatik aurrerako ume guztiek parte hartu dezakete, eta baita saiakera egingo dugu seniorreko taldeak ateratzeko, baina hori, batez bideratuta dago 12 urtetik berakoen umeentzako, eta printzipioz gure asmoa da nesken talde gehiago ateratzea eta nesken kirola bultzatzea. Maila desberdinak dauz, betik hasita lehenengo maila izango litzateke Saskitxo, ez daukatenak lehiaketarik, nere ustez hor sartu behar dira 5 urtetatik 8 urtetara bitarteko umeak, gero hurrengo maila izango litzateke premini dirala 3. eta 4. hezkuntzako umeak, gero hau mini saskibaloia diala 5. eta 6. lehen hezkuntzako umeak, gero hauze infantilak, diala lehen eta 2. DBH-ko neskamutilak, eta gero kadete eta juniorrak dira 3. DBH eta 4. DBH-koak, eta lehenengo eta 2. batxillergoko umeak. Eta gero bukatzeko seniorrak diala 2003tik aurrerako helduak. Oso erraza da, herrietan kartela jarri ditugu, kulturetxek bidaliko dabe baita informazioa euran sare sozialetatik, Gorlizekuak bidali dago baita WhatsAppetik kulturetxean altan daudenak emonda, baita kontaktatu daiteke emailez, Instagram bidez daukaula kontua dana Uka Saskibaloia, eta gero karteletan agertzen da nire emaila eta nire telefono zenbakia. Azkenean Saskibaloia bizibilitate gutxi dauka zonalde honetan. Kirol desberdin bat da, oso azkarra, psikomotrizitatea asko betzen duena. Ekintza nabari eta ugari egingo ditugu uda eta urriaren artean, egingo dugu Gorlizen 3x3ko txapelketa bat, normalean egiten ditugu kampus desberdinak, oso ondo pasatuko dabe, umeek, eta baita kirol bat egingo dabe lagun artean, eta ume desberdinak ezagutuko dituzte, eta lagun berriak egingo dituzte. Animatzen zaituztet Uka Saskibaloi taldera apuntatzera, probatzera etortzea, eta ahalik eta pozien etortzea lagunekaz, gozatzera eta Saskibaloiarekin animatzea.